Martxoari hasiera emateko, Bilbon musika jaialdiaren 25. edizioa egingo da. Euskalduna jauregiko areto guztiak musika klasikoz beteko dira 3 egunez. Arriagantzokian inauguratuko da jaialdia, Bilboko Orkestra Sinfonikoak eta Bilboko Koral Elkarteak batera joko duten kontzertuarekin. Euskalduna jauregian jarraituko dute kontzertuek, eta Ciudad de Granada Orkestrak emango dio amaiera Manuel de Fallaren Noches en los Jardines de España eta El Amor Brujo obrekin. Berritze lanengatik 14 urtez itxita egon ondoren, Bonaelu Museoak azaroan ireki zituen ateak Louvre Museoarekin elkartasunean. Bere bildumak Europako maisu handiak biltzen ditu. Hala nola Leonardo da Vinci eta Francisco de Goya. Baita Leon Bonatek utzitako 3500 lan baino gehiago ere. Eta Gramont familiaren bilduma historikoaren 11 erretratuk osatzen dute egungo erakusketa iraunkorra. Martxoaren 7an, Ai de mi Llorona musikala estreinatuko da. Humorez eta suspensez beteriko obra. Istorioak Joseren bizitza jarraitzen du, La Lloronaren ustekabeko bizita jasoko duen abeslari eta konpositore emergentea. Berrogeiko hamarkadan girotutako musikal honek garaiko abesti esanguratsuenak eskainiko dizkie ikuslei. La Senior de la Ruaren You Have an Inner World and So What piezak heldutasuna eta esperientzia aldarrikatzen ditu. Adinaren inguruko estereotipoak hautsiz, dantza eta edadismoari buruzko elkarrizketa zabaldu nahi du arteetan eta gizartean. Martxoaren 7an, Gazterzenako holtza gainean arituko dira. Asteburu honetan emakumeen nazioarteko egunaren harira, Primeran plataformak Esti Urresola zinegileak propio egindako ikusentzunezkoa izango da ikusgai. Spot pieza honetan, Primeraneko katalogoko pelikuletako emakumezko protagonistak eta egungo neska belaunaldi berrien ametsak elkartuko dira. Igual oinartez bako siente bide batzuk bilatzen hasi beharko ginen. Kulturplanik onenak, EITB-ren eskutik.